Guztiok ez gara jazarpenaren eragile. Baina guztiok gara jazarpenaren gelditzearen erantzule. Kiba eskola jazarpenaren aurkako programa bat da. Jazarpena portaera humilagarriak nahita eta behinta berriz egitea da. Lasai egon, ez daude bakarrik. Gu zure ekipoa gara, Jazarpenari ez! Kibaren helburua bullyinga desagertzea eta gelditzea da. Horretarako Kiba saioetan jazartzea zer den eta nola saihestu ikasten dugu. Kiba ikastola gara. Kiba babesa ematen diegu bullyingaren aurrean. Guztiok diogu jazarpenari ez eta elkarrekin jazarpena geldi dezakegu. Ni ez naiz berezia, ni naiz, eta harro nago. Zu ez zara berezia. Zu zara eta harro gaude.